ze biarra llevan aitak? Hori uxe preguntu Aitak burdinolan, horre zerien futxosan ibilizan apur maten. Futxosa, Bai, burdinola... futxosa, lehen burdinola zan oinarriko futxosi pintiak Futxosa ez, fitasa. Fitxasa, hau txameninko izarrota, bueno, fitasa. hortxe apur maten biharri izan, eskondu horretik eta. Bai. Zeize bodion zanien, hemen arkalazan biharri beltxeko eta amin gaztaintako eta etorri izin gabin gauela ba. Bai. Aitakan, eta, bueno, biharra nahi eban, gerria urte ban, eta aitak zerre joan, ze esan zezuenien gerrara joen, ez? Lehenengo nomatera joan zan. Gerrara, alzaguen. Baina zuzenien ala lehenengo zera joan zan. Edadetik altzete zituen. Bai, baina zan joan lehenengo... Zaharrak egin ziren da. Zera? Zelan da, gallartarutze, dorrutze zan joan aurretik? Ez dut da, nik ez dago entzun da bentzetan diko izanak. Kintaria jaso eben da joan zan edadiatik edo, bueno, bai. Edade edo, bai, danak ero. Arkalatzeu zen, arbolu, kojua. Aspiriaz eskonduta hauen... Bai, arbolu, bai horrik. Hoxe, da kapela, kale barnekua. Izien alabiago eskondutan. Bai. Batzok izan baino batzu. Da horrek arkalatzeu zela. Bai. Da horrek enteran ziren itxuria tunelen baten eusen. Da bombardioa tunela ondiru iabala, da intxi ongo zala inbaten barruen, haintxe geharko zala gure ekia egotua. Aitza zuek ekarri zinuen handik, ero ezakiz Aitza joan zan, da jazta. Hontxe hirulau bat urte eosten honek esan da. Bai, zera. Baina... ADN probaba agertzen bada, ezurrik ero agertzen bada. Bat urte jarti etorrezan ez dauela... Momentuz ez. Momentu ez da bezartzen. Eta atakuetatik ez dauela bera. Bai.